demora pasa egiten da. Abenduaren 12an EITB maratoiaren 25. urteurrena izango da, entzun bihotzari lelopean gaixotasun kardiobaskularrei aurre egiteko bilduko da dirua, eta berrikuntzekin dator gainera. Bazen lehenbiziko lagunarekin Yolanda, denok ezagutuko duzuen noski, telebista aurkezlea da eta 2000. urtean lehenbiziko edizio eura, EITB maratoiaren lehenbiziko edizio eura, berak aurkeztu zuen, ea nola gogoratzen dituen gauzatxo batzuk. Gurekin da Yolanda Altzola. Arratsalde on danoi. Yolanda, ongi etorri. Eskerrik asko. Oraintxe ari ginen esaten, 25 urte. Nola pasatzen den denbora, ez da, Yolanda? Oida. Beldurra ematen du. Bakarrik entzutia 25 urte. Bai. Hala, ematen du. Aspaldiko kontuak. Hala, eta lehenbiziko edizio hartan, 2000. urtean, Saiatu Fundazioaren aldeko maratoia izan zen, kirolari paralimpikoei laguntzeko diru bilketa bat egiten, urte asko pasadira. Ez dakigu zerbait gogoratzen ote duzun, nola gogoratzen duzun egun. Lehenengo aldia izateko diru mordua batu zen. Garai hartako 30 milioi peseta. Orduan, sasoi hortan hitz egiten gendun pesetetan eta eurotan, pizkatola bi eratara. Eta lehenengoa izan zen, eta oso ondo atera zen, da ni pentsatzen dut, nola ondo atera zen, gerokoak etorri diela. Yolanda, zehazki esateko 30 milioi, 235.000 peseta bildu ziren, baina orduan euroa ere sartu berria zen. Pesetetan bakarrik ordaindu ziteken, ala eurotan ere, bai? Ni pentsatzen dut era bietara. Momentu hortan danok ibiltzen ginen hor aldatzen, buruz, eta hola. Eta, bueno, begira, orainari gara pixkat memoria freskatzen, hauek izango ziren egintzen dituzten konexio desberdinak, pixkanaka. Nire burua ikusten du gazte, eta, bueno, polita da. Eta, bai, festa handia. Begira, olatua benola egiten gendun. Ordenagailuak ere aldatu dira, geroztik pixka bat. Hasi purdiak, ez da, ordenagailuak. Atzeko partida. Bai, ikusten duzun bezala, EITB-ko artxibuak ere memoria ona dauka. Begira, txampainarekin topa egiten, gaur egun telebistan hori ez da onartuta. Begira, nola aldatu dien garaiak. Hori ere aldatu da. EITB-ko artxibuak esaten du telefonoak zutan egon zirela urte hartan, egun hartan, eta oso parte hartzailea izan zela. Bai, eta horregatik badiotzuet, ondo atera zan, eta nik horregatik pentsatzen du ja hasiera ona izan zela, eta ordundik ona, gero eta obia, eta gaur egun bat, telemaratoia, ETB-ko telemaratoia ja Gabonen hasiera modua ulertzen dugu askok, ez da? Nik behintzatola ulertzen dut. Horrekin hasten da Gabon garaia. Lehenengo ura aurkeztu zenuen, eta beste 24 egin dira atzetik. Zuretzat berezia da egun hori, Yolanda? Bueno, askorik ez dut gogoratzen, Bai gogoratzen dute oso berandu bukatu gendula, oso berezia izan zala, eta orduan ikusi zan, zerbait berezia zenez, urtero egiteko kontu bat izan zeitekela. Ikusten zan, zaitik karrera ona izan zuen. Eta normala ikusten dut, zaitik telebista publiko bat desberdina izan behar da. Pribatua gauza bat da eta publikoa beste bat. Eta dirua lortzia gaixotasun asko pizkat investigatzeko, benetan ideia oso ona da. Eta geroztik nola jarraitu duzu? Adibidez, telefonoan inoiz egon zara? Pila bat bidenez, urtero goten naiz, 3-4 ordu beti. Bai, beti. Bai, niretzako ez dakit badiotzuet, oso normala da. Beti joaten naiz. Lehen autonomia kalian egiten zan, han call center bat egon zan, baina gaur egun Bilboko zentroan egiten da, Bilboko ETB-ren gunean, eta, bueno, fenomeno da, bai. Eta jendeak deitzen duenean, hori momentu unkigarri bat izaten da zuretzat, nola hartzen zaitu jendeak, ezagutzen zaitu? Normalian esaten duzu, ETB-ko telemaratoia, Gabon, norekin hitz egiten dut, eta, bueno, beraiek ere askotan galdetzen dizute, eta zu nor zara, badakite hor jendia goten dela ezaguna edo erdi ezaguna, ez da? Eta, gero, konberi asko goten dira zenbakien kontuekin, ez da? Jende askok kartila arteratzen du, bankuko kartila, eta badakizu zenbakiak pila bat diela. Orduan, azten dira, 3-4-5, ez itxoin, 3-4-6, ez 3-4-5, eta, bueno, batzuk antiujoen bilanoa, ez dakiz ere bila, ez txarto esan dut, berriro esango dizut, eta, bueno, konberi batzuk goten dira, baina polita izaten da, eta egia da, askotan jendiak ere komentatzen dizula zergatik ematen duen dirua, ez da? Zatik, kopuru batzuk gainera, nahiko handiak izaten dira, eta azaltzen ditzute, gaixotasun hau nire familian sartu zen, edo ez dakiz zer dago, eta orduan,
egia da, hor momentu baten, beraiekin edo implikazio bat dakazula, eta benetan polita da, bai. Eta esan duzu, tarteka kopuruak potoloak izaten direla. Bai. Gogoan duzu, bezakit, zuri egokitu zitzaizun kopuru politik? Ez du gogoratzen hola kopuru konkreturen bat, baina bai gogoratzen du, jendiak igual esaten du, ez dakit, ez da, minbizia adibidez. Nere familian ez dakit zer gertatu dan, ez dakit zer, eta paka, diru pila bat ematen dut, eta oso ondo, danei eskerrak, zaitik, askotan, ez dakizun nork ematen dizun gehiago, zaitik, igual aberatza da, eta ematen dizu kantidade bat, eta igual beste batek ez du hainbeste, ez daka hainbesteko kapazidaderik, eta diru desente ematen dizu, beraz, baina dana da onartua, beti izaten dugu hori, 5 euro dia, 5 euro, 10 euro dia, 10 euro, bakoitzak ahal duena edo nahi duena, baina dana da ongi etorria, eta, bueno, oso ondo. Aurten ere izango zara, call center edo deigune horretan? Bai, seguro. Deitu dizute dagoeneko? Bai, esan diate, bai. Gero esaten duzu, zuretzako zein dan orduriko berena edo, aukeratzen duzu ordua, eta oso ondo, eta giro oso polita goten da, eta gure artean gainera, jende asko igual aspaldian ikusi gabe dakasuna eta egun horretan ikusten duzu. Yolanda, zuk baino hobeto ez du inork egingo, eta deialdi bat egiguzu, zergatik hartu behar dugu parte? Zergatik, inor ez dago gaixotasun batetatik urruti edo, ez da? Pertsona gara eta, ni pentsatzen dut investigazioa oso garrantzitsua dela. Orduan, horretan danok elkartu behar dugu eta saiatu behar gara. Oraintxe ari gara izketan ari zaren bitartean, azpian faldoian jartzen, bakizu bizun egiteko zenbakiak, telefonoak, bakoitzak bere ekarpentsoa dagoeneko egin bai dezake, eta gero, Jolandak esan diguzuna da, zuan izango zarela telefonoan, behar bada gure ikusentzuleren batek suertea dauka, eta zurekin hitz egiteko aukera izango du. Noski, bania di desiatzen, noski, klaro. Yolanda, barkatu, zu izan zara inoiz? Bai, tokatu izan zait, eta jendeak badakienean nor dagoen telefonoaren bestaldean, ezagutzen bazaitu bintzat, solasaldi hori gauzatzen da, eta beraientzat ere bada, eta zu gustora zaude, beraiekin. Aurten izango zara, Anabel? Egonen naiz beste leku batean, telefonoa jasotzen ez, baina maratoian bai. Bai? Bai. Gero beranduago zerbait gehiago. Ondo, misterioa emanez. Misterioa. Oso ondo. Gure Anabelek sekretuak ditu. Nola etorri den Anabel, Jolanda, zuk esan duzu, zuretzat gabonak hasten direla maratoiarekin, beraz, zuen etxean hasiko da somatzen, ez da? Gabonak bat ozela, eta... Ni txoro bat naiz gabonetan eta Halloween garaian, dekorazioa pila bat gustatzen zait, eta ni pizkat hasita nago, baina maratoiaren ostian oraindik gehiago jarriko. Dena jarriko. Oso ongi.